Orduan, hasiko gea, guain bai, zuen aurkezpenekin eta prestatuta daukazuen bezala. Egin dezuen lanaren berri, jakin behar dugu denon artean. Beraz, Aratzetikan, Litzi eta Ane, lehen hasi zatena kontatzen, orain zuen txanda da. Nahi dezuenean. Kaixo, egun ondenai aurten Aratzeko ikastetxeetan bestetan bezala ez da erraza izan. Agendako gaiak lantzea, baina landu dugu. Eta bideo bat prestatu dugu egin ditugun ekintzekin. Zuen gustokoa izatea espero dugu. Aurrera bideoa! Orain, partekatu behar dezuen lehen prestatutakoa. Bideo entzutezun, ez. Ez daukate jarrita audio bat. Txaterin bintz. Eta ez? Jarretu ditu audio bat. Barkatu, nik moztu dizuet, audiorik ez da entzuten. Musika ozen zer dauka ez naiz goatzen? Bai? Bideoak musika ozen zer dauka? Bai, musika dauka. Bale, etzan entzuten horregatikan... Jartzen dugu berriro. Jarri berriro, bai. Gogoratu bi pestainatxoak klikatu behartzen dituztela. Partekatzeko garaian. Partekatzeko garaian. Partekatzen dezunean bideoa, eskatuko izkizuen bi estekatxo eta bietan klikatu behar dezue. Bi pestaina. Bi pestaina txiki dira. Beko partian bi laukitxo txiki dira. Bietan eman. A ver, orain. Lehen hezkuntza.
Dejar de compartir. Oso ondo. Bueno, hasiera eman diogu. Primeran, jarraitzen dugu. Elizatxotik. Oso ondo. Eskolako agenda 2030, Elizatxo ikastola. Gure basoak. Aurtengo ikasturtea berezia izan da, baina hala ere ilusioz aurrera egin dugu. Eskolako agendan emandako aldaketen berri eman dugu. Eskolako agenda 2030ko logo berriaren bila lehiaketan parte hartu dugu. Sentsibilizazio fasean. Basoan jasotako hostoekin txoko bat osatu dugu, eta hostoen bilduma egin dugu. Zaindu basoa bideoa ikusi dugu, eta ipuinak irakurri ditugu. Diagnosi faseak, eskola eta herria. Basoko bingoarekin jolasean zein ondo pasa genuen. Herri diagnostikoa burutzeko herritik zehar inguruko berde guneetatik irteeratxoak egin ditugu eta basoaren inguruko fitxak bete ditugu. Gure inguruko basoak aztertu ditugu eta hauen zainketan parte hartu dugu. Wow, dingo biloba! Zuhaitzak besarkatuz basoaz gozatu. Goiz eguzkitsua dingo biloba ikusi, inguratu, ikutu, bere historia kontatu, kartela begiratu, hostoak hartu ditugu. Santa Barbarara. Hostoak eta zuhaitz horien fruituak identifikatu ditugu eta zuhaitzak neurtu. Urnietako bidetik gure baso maiteak. Basoak naturalak ala landatuak. Naturalak ikusi ditugu. Animaliak eta intsektuak behatu ditugu. Animaliak aztertu, neurtu eta paisaiak arakatu ditugu. Hostoen sailkapena egin dugu. Nabarmenenak aritza eta pagoa izan dira. Zuhaitzilak aztertu ditugu. Errekaren eta txorien hotsak entzun ditugu. Basoak ernatzen proiektuan parte hartu dugu. Beste ekintza batzuk LH laugarren mailan hondakinak, LH bosgarren mailan Ave Maria parkea eta LH seigarren mailan uraren azterketa. Zenbat hondakin? Zein ederra Ave Maria parkea, zein usain goxoa. Ur gardena eta freskoa gustoko dugu. Erakusketarako prestatzen. Antzarare jolasean parte hartu dugu. Basoaren inguruko galderak erantzun ditugu eta basoaren inguruan gehiago ikasi dugu. Eskolako web orrialdean informazioa zintzilikatu da. Mila esker gure basoak zaintzeko prest daudelako beti. Oso ondo, bikote! Oso orkezpen polita egin dezue. Oain, dejar de compartir. Eta urrengoain, langile LH noski. Hirukote, zuen txanda da. Artekatu, lehen prestatu dezuena. Compartir pantalla. Compartir bekoa, ¿No? el medio, modo presentación. Oixe.
A ber, kutxen, lehenengo eta izan. Zazuk emate jozun nola. Alto, Kaixo, ni Jaiza naiz, langile ikastolako 6. mailako ikaslea. Eta gure jarduerei buruz kontaketarekin hasiko naiz. Eskola agenda 2030 martxan jartzeko ziklo bakoitzeko 6 ikasle, guztira 18 ikasle aukeratu, elkartu eta gure eginkizunetan martxan jarri ginen. Hona hemen aurtengo eko ordezkariak. Hauek lehenengo zikloan egin zituzten marrazki batzuk dira. Basoak begia ipuina landu zuten. Ondoren bakoitzak bere ametsetako basoa marraztu zuten. Marrazkiekin gure geletako pasilloak apaindu zituzten. Hernaniko parketara bisita egin zuten. Parke botanikoa zigin xamarri aurkitu zuten, baina beraiei esker garbi gelditu zen. Gure eremuak utzi xamar ikusi genituen eta zaindu eta berritu egin zuten. Eta beraiei esker polita eta txukuna gelditu da. Bigarren zikloa. Gu ere gaia sentsibilizatzeko eta motibatzeko gure ametsetako basoa marraztu genuen. Marrazkiekin ikasgeletako igarobidea apaindu genuen. 3. mailakoak Santa Barbarara irtera egin zuten. Han, ugaztunen aztarnak, animalien gorotzak, landareak, intsektuak, enborrak aztertu eta ikusi zituzten. Bildutako materialarekin horma irudi batzuk egin zituzten. Laugarren mailakoak etxean ekin beharreko lan aipatu genuen. Ea zerbait zekiten eta istorion bat ea bazekiten galdetu genien. Istorio pila zekizkiten eta istorio guztiekin liburuxka bat egin genuen. Animalien aztarnak ikusi eta aztertu eta zein animalia da jolasa egin genuen. Baita Hernan inguruko mendi eta basoetara irterak egin genituen. Guk ere logo berriarentzat marrazkiak egin genituen. Eta irabazleak hauek izan ziren. Guk ere bai landaketa egin genuen. Eta hauek atera ziren. Eta gure ez zitzaizkigun esatea ekarri zizkiguten aritzak eta landatu egin genituen. Eta sorpresaz 6 atera ziren. Gu landatutakoak. Zergatik ereñotzu, epele,
Da, egin zuten irteera. Eta honekin amaitzen du. Eta honekin amaitzen dugu. Agur. Agur bai, oso ondo. Dejar de compartir, gorria, oso ondo. Eta pasako gian lehen hezkuntzako urumeara, eta urumea dauka bidetxo bat guretzako. Bai? Aurrera. Egunon denoi, aurten eskola agendako lanak aurrera eramateko beti bezala gela bakoitzeko izendatu genituen ikasturte hasieran. Bizi dugun egoera berezia dela eta orain soilik Irati eta Biok gaude zuekin konektatu da. Eskola agendako ekintzak gogoz egin ditugu eta asko ikasi dugu. Bidetxo bat prestatu dugu ea gustokoa duzuen. Aurrera ba. Neko azkarren abiotetan gero bidearen.
Eskerrik asko zuei, lan bikaina zuena. Bueno, lehen hezkuntzak maila oso ona eman du. A ber, bigarren hezkuntzakoak parekatzen dugu gutxienez, bai? Animatzen zate? Bale, zein animatzen da bietatik? Jarraitzen dugu A, E, H. Venga, Aratz, tokatu zaizue. Bederatzi lehenengo eta bigarren mailako gure historian duten bilakera landu dugu. Landutakoaren laburpena PPT batean jaso dugu eta orain aurkeztuko dizuegu. Barkatu pixka bate, aurkezpena jarri zuzue hori, uste tortan zaizatela. Bale, horrela. Aurrera. Aratzita zutea, Hernandiko eskolako agenda goita gama. DBH lehenengo eta bigarren pertsona nola eratzen den. Pasoa sortzeko artiak behar genitu adiziaren zartuan eskure. Aritz lanaleak. Eskolan ezkurrak egin genituen, baina ez ziren falatu. Hala ere, aritzaio horrek bazeak eroak eta zaharrak ikusteko aukera izan egon. Juan Antoneko ariztian horrelako irudiak ikusi genituen. Zuaitziak ere bazeuren ariztian. Bertan zomorro asko zebiltzan egurian eta dago. Zuaitzi hauek ekosistemaren oso garrantzitsuak dira. Ordogabe asko eta gaur hilez elikatzen direlako. Aritzen artean elorri zirika ere aurkitu genuen. Santa Barbara egin ginen eta Lagakoa inguruan baso mistoa topatu genuen. Santa Barbara inguruan argi batetik izaginen. Bertale batzuk ere zeuden ahalik. Herriko parkeak ere bizitatu ditugu, eta bai, autoktono eta baita aloktonoak diren espezie dauzkagu bertan. Hala, agina, gorosia, eta parkeetan aurkitu genituen hauek ere. Sugaldia, txorilla eta zaurra. Zuaitz landaketa, aritza. Zuloa egin genuen. Aritzak ikasita horrela daude, piztuta eta azitzen. Lorategiak eskaratzen. Imaketa belartzarrak burura eman landare berriak jarri ditu. Eskolako lorategi imaketa belartzarrak burura eman eta lorentza. Terrazetako loratzeak ere izaten ditu. Apia, menta, ezkaina. Lorontzi berriak, floreak, tomate eta pipez landareak. Hauxe izan da 2008 Eso. Pasa. Legatze iruko eta lauko. DBH hirugarren eta laugarren mailakoek gai asko joratu ditugu. Basoak, landariak eta lorategia, hiri baratza, hortu ekologikoa,
baserriko animaliak, mendiko ibilaldiak, energia berriztaezin eta berriztagarriak. Batez ere, Hernanin hartzen ari garen erabakiekin, azpiegiturak eta kalte eraginak gure ingurumenean, eta gehiago. PowerPoint bat prestatu dugu eta jarraituko dugu. Aritza ezkurrak ere egin genituen, baina uste dugu berondo egin genuela eta ez diren jaio. Pasa? Suposatzen duzula. Eta zuri, aztego? Txoide. Hala ere, aritzak ezagutzeko ekintza egin genuen, zuhaitzak, enborrak, ezkurrak, kukusagarrak. Hau da luzea zen. Hau da luzea. Aritzen enborrak, aritzen ezkurrak, aritzen kukusagarrak, aritzen ostoak, aritz jaio berriak, lau osto besterik ez, baina azitzeko prestageri dira. Aritz gazteak eta zaharrak, gaztea eta zaharra. Orain pagadi hau ikusi nahi dugu, irtera egingo dugu ekainean, Aralerreko pagadia. Pagadiaren irudiak, pagoen eta harri gainean goroldioa, ezetasuna dagoelako, pagoak itzalean eta eguzkitan, pagadiko perretxikoak ere, gaurko landaketa kaltegarriak, eukalipto basamortuak dauzkagu eta eukaliptoen eraginak dira eskolan entzun genituen eta Hernanin antolatutako hitzaldian gaiaren inguruan esandakoak dira. Pinudiak desegokiak dira zoruarentzat eta gainera gaixo daude. Energiaren kudeaketa jasangarria. Hernanin udaletxeak bizilagun talde batekin batera energia berriztagarrien inguruan hitzaldia antolatu dute eta hurbildu, entzun eta gelakidei informazioa helarazi genien eta informatu genien. Herrian energia berriztagarrien inguruan erabilera sustatu, bultza eta kudeatzeko talde bat sortu da eta guk gelan debatea eztabaida egin genuen. Energiaren inguruko hitzaldia. Eguzki energia lortzen dugu eraikin publikoetan. Eguzki energia lortzen dugu eraikin pribatuetan, eta bai eraikin publiko eta bai pribatuetan ere bultzatu behar ditugu behar diren azpiegiturak energia lortzen maila areagotzeko. Gure basoen berreskurapenean itxaropena bai. Gure etxe eta eraikinetatik oraindik ere mendia eta baso txikiak eta zuhaitz taldetxoak ikusten ditugu eta horiek oinari hartuta berreskuratu behar ditugu garai batean ziren baso ederrak. Hernanin azpiegitura handiak egin dira. Herriko lurrek eragin latza jasan dute egin diren azpiegitura handiekin. Urumeako autobidea, Donostiako bigarren gerrikoa, AHT-aren trenbidea. Abiadura handiko trena, oraindik ez dute bere obra bukatu baina jarraipena eta inguruak zaintzea eskatzen dizuegu. Urumeako autobidea. Beti argazkietan bezala zainduta egotea nahiko genuke. Ekogunera bisita. Baratza eta animaliak. Kilometro 0 baratzara hurbilketa egin dugu eta baita baserriko animaliei buruzko bisita. Baratza kilometro 0 eta baserriko animaliak. Hori izan da dena. Eskerrik asko. Oso ondo, azkenian lan askotan modu desberdinetako azalpenak edo lekuak aztertu dituzue. Utzi pantalla partekatzeari mesedez, eta horrela aukera emango diogu Hernaniko bigarren hezkuntzako ikastetxeari
Eta hor ere aurkezpena uste bi zikloen artean kontatuko diguzuela. Aurrera, partekatu nahi dezuenean. Kaixo, urte berezia izan arren, Hernani BH-in aurten ere Agenda 30ko ekintza ugari egiten saiatu gara eta aurkezpen hontan aurkeztuko dizkizuegu. Basoak ernaltzen proiektua. DBH bateko ikasleek irteera bat egin zuten Santa Barbarara eta han ezkurrak bildu zituzten. Ondoren, laborategian ezkurrak bereiztu zituzten eta ernaltzeko aukerarik ez zituztenak baztertu egin zituzten. Osasuntsu zeuden ezkurrak modu ezberdinetan gorde ziren eta batzuk hozgailuan, beste batzuk guztitako paper batean, eta beste batzuk lorontzietan. Ondoren, gehienak ez ziren germinatu naturan gertatzen den bezala. Hala ere, gelaz gela aritu ginen gure proiektuaren gorabeherak azaltzen gainerako ikaslei. Eta azkenik, gutxi batzuk atera ziren aurrera eta horiek eta udalak emandakoak landatu genituen institutuko eremuan basoen astea aprobetxatu. Kurtso guztietako taldeak atera dira institutotik aurkitutako zaborra biltzen eta ingurunea garbi uzten. Logo lehiaketa. Logo berriaren lehiaketan parte hartzeko hainbat ikaslek beraien lanak aurkeztu zituzten. Horietako batzuk webgunean jarri ziren ikusgai eta galdetegi baten bidez. Horien guztien artean hoberen hautatzeko aukera izan dugu. Irabazlea Onitza Fernandez izan da. Agenda 30ko gabonetako mahai jolasa. Gabonetako oporren aurretik denbora izan genuen hainbat joko egiteko, erruletak eta antzara jokuak. Modu horretan eskolako agendako helburuak ezagutu genituen. Hondakinen kontzientziazio kanpaina. Patioaren egoera atsedenaldian ondoren ikusita ordezkariak geletan aritu ginen kanpaina hau bultzatu. Azalpenak eta bideoak ikusi ondoren, denon arteko hausnarketa bultzatu eta proposamena jaso genituen eta ondoren lanean hasi ginen. Kartelak egin genituen eta institutoko eremu guztietan zabaldu genituen. Ostadar txokoa. Txokoari bultzada bat emateko asmoz, txoko berdeak ostadar txokoa bihurtu genituen. Deigarria bihurtzeko asmoz guk egindako eskulanekin apaindu ditugu. Santa Barbarako irteerak. Herri diagnostikoa egiteko gure baso motak aztertzeko irteerak gidatuak egin ditugu. Gure parajeak hobeto ezagutzeko eta disfrutatzeko aukera bat izan da. Baratza. Zui gelakoak urte osoan aritu dira lanean. Baratza proiektua hasieran hazitegi zendu eta gero, baratza aurrera ateratzeko lurra prestatu eta landareak aldatu. Orain, kartelak jarri dituzte, landareak identifikatu eta enketa lanean aritzen dira. Bestalde, txori etxolak egin dituzte. Margotu eta gure zuetxetan lekatu dituzte. Zute arriskuak basoetan. Batxilergoko ikasleak hainbat lan egin dituzte basoa izanik lan horien oinarria. Basoen garrantzia, baliabideak, bioaniztasuna basoak pairatzen dituzte arriskuak. Zuteak adibidez. Espezie inbaditzaile eragina gure inguruan. Eukalipto landaketa. Guztiak interesgarria. Bueno, hau izan da dena, mila esker. Mila esker zuei.
Pasan da. Bueno, ikusten duzue, azkenian luzatu ingean, zeren gauza asko zenituzten kontatzeko, eta luzatu ingean. Bueno, orain ingo daguna da, hau guztia, irteera eta egindako ekintza guztietatik atera dituzue ondorio batzuk. Eta horretarako, orain bai denok sartuko zaten lehen froga egin dugun leku batean. Beraz, internetera sartu. Ez, partekatu egin behar dezu. Nizuekin batera, horrein iritsi zatez da, hor idatzi zazue, lehen esan duguna, izki handiz, Hernani 2030 eta Pasahitza Hernani. Eta login, sartu ikezate. Honen iritsi zaten? Hor baldin bazaudete gogoratu esan dugula, hiru pantaila ditugula, lehenengoari kasu ez egin, eta ditugula beste hirurak. Froga, lehen froga erabili dugu. Orain sartuko zate ikasleen arteko foroan. Pantaila hori erabiliko dugu orain. Bai? Borratu los dibujos, bat itxi. Esartzen ez. Hemen zaudete? Bueno, orain bai, benetan zuen, nik dauzkat zuek idatzitakoa, zuen irakaslek niri bidalitakoa. Orduan, zuek hartu itzazue zuentzako ondorio esanguratsuenak, bakoitzak idatzi ditzala bizpahiru besterik ez, gero irakutsiko dizuet denon arten idatzi dituzuenak. Baina orain, lehen egin dugun froga bezala, lehen kaixo eta urdurinago, otalako osak idatzi ditugu, orain idatziko ditugu herri diagnostikotik atera ditugun ondorioak. Zein animatzen da? Gogoratu, berdeak ona direla, horiak direla hobetu daitezkenak, eta gorriak direnak egoera txarrean edo gaizki ikusitugun gauzak. Gogoratu, positak arrastratu, idatzi, eta post emanez idatziko dugula. Denak batera, orain ez dago txandarik, joan zaitezte idazten eta agertzen joango dira. Nik ordenatuko dituzuek, bakarrik egin behar desuna da, idatzi. Kolore desberdinetako positak erabili. Bai, ulertu da? Bale, venga, animo. Bueno, azkenekoa idazteko denbora daukazuen. Venga, animatu azkeneko postitarekin. Bestea besti bat nahi dute duten. Bestea besti bat. Abestia gustatu altzaizue. Bai? Behintzat hola isilpean egon beharren, musikita jarri dugu, ez? Bueno. Ikusten ditut ja ez daudela idazten. Bukatu baldin badezuen, mesedez badakizue, horrela edo reakzionesetan eskutxo atera, eta ulertzen dut bukatu dezuela. Gogoratu hemen reakziones nola zan, bai? Horrela, bukatu dezue. Bale, ulertzen dut, bai. Urumea, bukatu dezue? Langile, bukatu dezue? Bai, Aratz, bukatu dezue idazten? Bale? Bueno, beste atera da. Aktualizatuko dugu. Hau da, zuek oraintxe idatzi dezuena denon artean. Bai? Eskat ordenatzen ari naiz hobeto ikusteko. Bueno, ikusten duzue gutxi gora bera kolore guztiak hortxe, kopuru berdintxutan ditugu. Bueno, alde batetikan, ondorio bezala ikusten duzue, mendietan topatu dezuela aberastasuna, basoetan topatu dezuela aberastasuna, baso naturalak ere ikusi dituzuela, aniztasun handia, zuhaitz asko, berez bere kabuz ateratako zuhaitzak ere, berreskuratzen nahi diela basoak bere kabuz, eta nahiko gertu baditugula gure inguruan berdeguneak.
zakarrontzien gaia denetatik atera da. Leku batzutan badaudela, bestalde horira jotzen badegu gehiago nahi dituzuela, geritzengo dugu hortaz. Zeren bestalde ikusten duzue, topatu dezuela gorriz jarri dezuela, zabor asko dagoela oraindik mendietan. Eta horregatik eskatzen dituzue zaborrontziak. Bueno, a ber, zaborrontziak eskatzea iruditzen zaizue aukera hoberena dela, edo askotan zuek esaten dezuenara, ez alda hobe bakoitza bere zaborra gordetzea eta jistea, ez gaude kalean, mendian gaude. Bueno, hori eztabaidagarria da, baina ikusten duzue denetatik leku batzuk txukunak ikusten dituzuela, baina beste hainbat txukuntzeko ere. Lakuaren inguruan, adibidez, zabor asko topatu duzue, bai? Lakua nahiko gertu daukagu herritik, eta orduan badirudi eguraldi ona egiten duenean, eta guain nahiko pandemia garaian ezin genunean herritik atera, inguratu behar dexente leku horretara. Orduan, klaro, gure zaborra bertan utzi ditugu. Ez gurea bakarrik, gero txakur ateratzea beste arazo bada, ez hor ikusten duzue, txakurkaka bidetan topatu dituzuela. Bestalde, zer gehiago dago, kontzientzia bai, baina belaunaldi berriak ere kontzientziatu behar direla diozue, hau da, badirudi, zirutzen zaizue, zue baino helduagoak geranok, zue baino kontzientzia handiago dugula, txikia gutxiago dutela, ez dakite, galdera da, hor usten dut. Landaketa gehiegi bezala ikusten dituzue, familian basora gehiago joan beharko zenuketela, hori da momentuan idatzi dituzuenak. Ziur aski zerbait gehiago duzue hortikan, baina nik erakutsiko zuen irakasleak nerekin partekatu dutena. Orduan, orain partekatuko dizuet, nik aldez aurretikan prestatu dudan, hau itxiko deu. Eta hau erakutsiko dizuet. Ikusten duzuen, da gauza berdina, zuek idatzirako berdinak, baino denetatik, hau da, osatuago gelditzen da, ez? Ez zenuten ikusten, ez da? Irikidet, baino ez nengoen partekatzen. Bueno, ikusten duzuen bezala, pantalla zalako txiki xamarra, baina, bueno, hor nahiko pilatuta daude, baina informazio guzti hau gero zuen irakasleek izango dute, baina errepikatzen dugu lehen idatzi dugun berdina, bai? Alde batetik aniztasuna, bestalde hobetzeko badaudela batez ere zaborren kontua, eta hori da idatzi dezuena, ez? Bai zaborren gaia, etxe asko eta jolas ere gutxi antzematen dituzuela, urrutira begira ere hor lantegietako keak paisaia itxusitzen dutela, eiztari garaian badirudi dexente sumatu dituzuela, azpiegitura handiak, hor lehen ere zuen aurkezpen batean agertu da, azpiegiturak egiten dira, baina gero lekua berreskuratzea eta mantentzea bereziki eskatzen duzue. Inbaditzaileekin arazoa, batez ere laku ingurura, Santa Barbarako laku ingurura joan zetenek, deno dakigu, da ipatu zaizuelako, hor inbaditzaileen arazoa bordoka direla, arraitxa direla, bestelako landareak ere baita, hoiekin ere arazoa sumatu duzue. Bueno, hau da, udalari helaraziko dioguna. Zuen lanaren ondorioz, atera dituzuen, herri diagnostikoan atera dituzuen ondorioak, eta 3 multzotan banatuta. Bai? Bueno, hori da, zuen lanaren laburpena. Zerbait komentatzeko, ados zaudete, zerbait arraroa, edo ez dakit beste ikastetxe batek esatako zer arraroa izan zaizuen, zerbait deigarria, edo ados zaudete guztiarekin, horrelako gauzak antzeman dituzue denok? Bai? Erdizka? Bai? Bueno, baina ez da bakarrikan udaletxeari eskatzea gauza konpontzea. Gure aldetikan ere badago zer eginik, eta horregatikan eskatzen zitzaizuen konpromisoak hartzea. Bai? Oan erakutsiko dizuedana da, ikastetxe bakoitzak hartu dituzuen konpromisoak zerrendatu egin ditut. Baina baita ere, antzemango dezuen nola horiek ere errepikatzen dira zuen artean. Baina ez ahaztu, konpromisoa dia bete behar ditugun esaldiak, ez bakarrikan horriak onartuko ditunak, baizik eta ni beti esaten dizuet gutxi baldin badira ere, horiek izan daitezela betetzeko modukoak. Bueno, orduan partekatuko dut zuekin hau.
Ikusten duzu hor daude sei ikastetxeak, Aratz, Elizatxo, Langile, Urumea, berriz ere Aratz bigarren hezkuntza eta Hernani institutuan bigarren hezkuntza. Hor ikusten duzu bakoitzak hartu dituzuela konpromiso dexente, bai? Baina hobeto ulertzeko hau, pasako dizuet irudia. Begira, jarri dizkizuet gorriz zaborrarekin lotura dutenak, bai? Eta fijatzen baldin bazate, hemen agertzen da zaborra hitza, zabor poltsa, poltsa zaborra, zaborra bereiztu, hondakina poltsa batian, zaborra berrerabili, gutxiago erabili, gutxiago erosi, ez zikindu, jaso, hori da garrantzitsua edo desberdina agertzen da hemen, jaso, oikun egin naiz bakatu, borratuko dut, zelekun egin naiz. Jaso, ez da bakarrikan ez bota baizik eta aipatu duzue, jaso eta bigarren hezkuntzakoak hasi ginen, pandemiaren aurretik hasi ginen, ibai garbiketa kanpainetan, hori errepikatzen duzue, ibaietan mendi garbiketan parte hartuko zenuketela, bai? Hemen berriz ere errepikatzen da, zaborra lurrera ez bota, bai? Ez bakarrikan ikastetxeko patioren garbitasuna, baizik eta bestelako lekuetakoa, basoa txukunagoa, bai, berrerabili, gutxiago kontsumitu, garbitu, berrerabili, ikusten duzue, errepikatzen direla hitz asko. Borratuko ditut gorriz jarritakoak. Beste kolore batera guaz. Basoarekin zerikusia daukaten hitzak bizidunak, ez? Azken finean dira landareak, animaliak, orduan horiek berdezkarri dizkizuet, bai? Hemen aipatzen duzue, basoa mendia, basoa landareak, animalia lasai utzi, bai? Orduan, berdez ikusten duzue leku guztietan dituzuela. Baina horrekin batera jarri dizuet horiz, bai? Adibidez, landareak zaindu. Gure ingurumena zaintzeko ardura, bestalde hemen. Zuhaitzen adarrak ez ditugu moztuko, hau da, ardura bada, natura errespetatu. Txorikabiak ez ikutu, arrautzak ez lapurtu, noski. Naturaren inguruko landariak zaindu, animaliak errespetatu. Zaindu, trikuarekin, badirudi baten batek trikua ikutu nahi zula eta trikua errespetatzen eskatzen dezue. Bestalde, pentsa, horrekin batera, bi taldetan agertu da, errepikatu da esaldi bat. Basoan, bidetik, isili joan zaratarik atera gabe, eta hemen ere errepikatzen da, ez dugu mendian garrasirik egingo animaliak izutu ez daitezen, bai? Baina jarraitzen badego DBH-en ere, basoak eta parkeak zaindu, landare zuhaitzak eta animaliak errespetatu, zuhaitzak errespetatu, ikusten duzu errepikatzen direla, zuhaitzen, hemen bukaeran, zuhaitzen zainketa, zuhaitzak identifikatu, hau da, zaintzekoaren garrantzitsua da ezagutzea, orduan, konturatzezate, hainbat gauza errepikatzen direla. Nik guzti honekin egin detena da urrengoa. Urrengoa? Etxoen. Ya está. Bueno, basoa zaintzeko 11 aholku da esateko modu bat, bai? Guzti honekin egingo dizueguna da horri batian diseinu minimo batekin, egingo dizuegu esaten dana dekalogo moduko bat, ez? Hau da, gero zuen ostadar txokoak, zein ikusten dut izenak ere hasi zatela izen berriak ikasten, orain arte txoko berdea zena, hemendikan aurrea ostadar txokoa izango da. Ostadar txokoan, datorren ikasturtean ere, 15. liburuarekin jarraituko dugunez, ostadar txokorako izango dituzue, zuek aurten hartutako konpromisoen bilketa. Hortxe dituzue, irakurriko ditut gainetik. Basora edo mendira joatean ez dugu zaborrik utziko eta horrekin lotuta basoan topatzen dugu zaborra jasotzen saiatuko gara, hori esan duzue, kasu gehienetan. Basoko bizidunak errespetatuko ditugu, hau da, adar, osto, lore puskatu gabe, txorien abiak ikutu gabe, mendian ez gara oiruka ibiliko, errespetu jarrerak, bai? Bestalde, antolatzen diren ibai edo baso garbiketetan parte hartuko dugu, hori adostuko dugu dalarekin. Mendian dauden karteletan jarritako gomendioi kasu egingo diogu, besteak beste, zurik ez egitea, zaborra ez ustea, bizidunak errespetatzea. Saiatuko gara gure inguruko zuhaitzak identifikatzen eta izenak ikasten, natura hurbiltzeko beste modu bada. Eta bukatzeko, betiko gaia baldin bada ere, hondakin gutxiago sortu berrerabili eta birziklatzen jarraituko dugu. Hori da, zuek
Zuek aipatutako konpromisoak. Ez ditut nik asmatu, zuena dira, bai? Ikusten dituzue edo zuek idatzitako zeozer antzematen duzue, izan daiteke, ez da irakasleak eta nik egindako zeozer, ez? Zuena dira. Ados? Eta betetzeko moduan, bai? Bueno, bat edo betetzen hasten bagea pixkanaka, ikusiko duzue nola aldatzen diren gauzak. Prest? Bueno, eta ja, azkeneko zatira pasako geha. Orain, konpromisoak hartzea ez, gauza guztiak ezin ditugu gu bakarrikan konpondu, gauza batzuk bestelako konponketa behar izaten dute, eta horregatikan urtero jaten geha udaletxera gure proposamenekin. Aurten ere, erabaki da zuzenean ez joatea, baizik eta modu honetara ere konektatuko geha udalarekin, bai? Eta udalari eskatuko dizkiogun proposamen horiek, dagoeneko nik jaso ditut zuek pasatako eskaera horiek, baina egingo ditugu bozkatu. Momentu honetan, zuek hortxe zaudetenak, foro honetan parte hartzena izatenak, bozkatuko dituzue. Baina baita ere, ikastetxeko beste edozein kide edo momentu honetan sartzen bali badira, momentuan bozkatuko dute. Hala ere, Driven dago Google formulario bat. Zuen irakasleak badakite zein dan Eskola Agenda 2030ko Drive-a. Drive horretan sartzen bazate, atzo bertan jarrita dago formulario bat. Hori, gaur asteazkena da, ostirala arte. Gaur eta hurrengo bi egunak dituzue beste edozein mailak, beste edozein ikaslek bozkatu nahi badu. Irekia da edozeinen, edonorentzat. Eta denon arte, jungo gea, proposamenen orden hori jartzen. Beraz, berriz ere, jarriko gea, lehen esan dugun menti.com horretan sartzen zaten. Nik partekatuko dezuekin, pantaila. Menti.com horretan sartu behar zaten, eta gogoratu hor zenbaki bat idatzi behar zenutela. Bai? Hasi zate bozkatzen. Ez. Lehen egin dezue, bale. Gogoratu, zenbakia, lehen ez badezue sartu, da 1-9-0-8-1-3-3-6. Hori eman, eta orain bai, bozketa horretan zaudete. Guk erantzunak ikusteko aukera daukagu, baina zuek ez dituzu ikusiko nik erakutsi arte, bai? Orduan. Nola guazen ikusteko, no? Zeinaridan bozkatzen eta zeinez? Nola guazen bozkatzeko eta zeinaridan bozkatzen ikusteko, bai? Hemen jarriko dizuet, partekatuko dizuekin urrengo pantaila hau, bai? Dagoeneko 3 pertsonak bozkatu dute. Eta ikusten duzue, 9 aukeretatik 3 desberdinetara jo degula. Laugarrena, jakin ezazuen ordenagailu bakoitzak, hau da zuen konexio bakoitzak, bloke bakoitzeko, galdera bloke bakoitzeko onartuko dizue erantzun bat. Bai? Erantzun bakarra. Orduan, oraindikan batzuk falta zaizkigu, zen 4 daude, gutxienez 6 zeate, orduan gutxienez 6 egongo zatea, igual baten bat gehiago, baina behintzat 6. Orduan beste 2 falta zeate. Igual, esango dezu, baina nik egin dut, baina litekena da, zuen wifiaren arabera batzuk beste baino lehenago iritsiko direla. Beraz, eskezkatu, ikusten, bosgarrenare iritsi da, itxingo dugu beste pixkatxo bat, ea 6garrena iriste zaigun, agian 8 ere bai, zen batzuk 2 konexio dituzuen, baina behintzat 6 agertuko dira. Bale, 6 baditugu. Bazpare, baten gehiago sortzen da. Bale, ikusten duzu orduan, baso eta mendien zainketan, garrantzi ematen diozuela, alba da herrian berdegune gehiago edo nahi dituzuelako, lehen aipatu da ere, etxe asko eta parke edo berdegune gutxi dituzuela, eta bestalde, Ave Maria, Ave Maria parkean badago basotxo bat, lizarrak dira, eta azken boladan itxitura batekin dago.
Orduan, ez dakiguna da ziur zer gertatzen den horrek, eskatzen dezuena da, hori iriki ahal izatea erabilerarako. Bale, 8 boto ditugu, eta ikusten dut ere lehenengorare joan direla 3 bozka, hau da, parkea berdeguneak eta inguruko mendiak garbiak mantentzea, bai, animalia zaintzea, baina, batez ere garbitasunari begira. Bale, hau, galdera hau edo bloke hau emango dugu gaindituta bezala. Pasako gara, hurrengora. Eta hurrengoan dituzue 3 aukera bakarrik. Landaketen inguruan, hor 3 esaldi dituzue, irakurri lasai, denboraz gabiltza, irakurri itzazue lasai, eta lehen bezala bozkatu itzazue. Bale, dagoeneko 2 bozka jaso ditugu. Bale, 6 bozka, lehen 8 genitun, orduan itxingo dugu beste pixka bat. Ari ginen bitartean talde baten arazotxo batekin. Bueltatuko gera. Aber nola joan gure bozka. Bale, 8. Bale? Orduan, ikusten dugunez, orekatu adikoa. Hernaniko parketan eta udalari dagozkion lurretan, bertako landan eta zuaitzen landaketak sustatzea. Eta kontra, ukalituen landaketa gutxiagotu ingurumenarentzat egokiak ez direlako. Hemen gauzatxo bat esan kontatu nahi dizuet, horrela jaso dudalako. Badakit, bereziki langile ikastolako taldetxo bat ari zan eskutitzak lantzen. Eta eskutitza lantzen ari zen horretan, idatzi zioten alkateari, eukalitoren gaiaren inguruan, esanez, mesedez, saiatzeko, horiek ez landatzen uzten, bai? Eta alkateak erantzuna eman zien, eskutitz bidez ere, esanez, bere esku daudenak horrela egingo dutela, baina lur pribatu askotan daudela eukalitoa jarrita. Orduan, ikusten dezuetan la eskutitza edo lantzeko modu bat, eta aldi berean gaiarekin lotura daukana. Aipamen hori egin nahi nuen, gaiarekin lotura daukalako. Bale, listo. 8 bozka ditugu berriz ere. Orduan, hurrengo blokera, 4 bloke dira, hau 3. dugu. Herritarrei zuzendutako ekimenak. Hor dituzue 5 ekimen. Irakurri eta bakizue, bakoitzak bozkatu bat.
Sí. Lau bozka, beste lau falta zaizkigu, baina lasai, iritsiko dira. Bosgarrena, seigarrena, zazpi, azkena iriste zaigun. Hala ere ikusten duzue zein da bozkatuena, nik ez dakit izena edo berezi eritu zaigulako, edo ingeleseko joera horrekin edo plugin, entzunak zenuten, plugin jarduera. Zer da hori? Kirola egiten den bitartean zabor bilketa egitea. Batzutan Europatik datorren joera bada, batzutan korrika egiten dute, beste batzutan pasiatzen, baina zuek ere nola zabor bilketa aipatu duzu eta konpromisoen artean ere hor jarri duzu, izen batekin ere aipatzen dugu ekintza berdina. Aipatzen duzu herri mailan naiz ikastetxetan, batak ez dula besteak kentzen. Txingo dugu beste segundu batzuk, bestela berdin da, ez bada sartzen ere, hortxe txatera, zer dira? Nik uste aldatuko dugula, 8. bozka ez da sartzen, baina ez du importa. Bidalita badago, iritsiko da. Zuek lasai egon zeren, bidalita baldin badago, oain ez bada ere gero jasoko dugu, osake lasai egon zaitezte. Eta pasako gea azkeneko blokera. Eta azkeneko blokea da ekipamenduen inguruan. Beste 9 aukera daude. Hau da, zeskatzen diogu udalari batzu dira isialdirei begira, basoen inguruan, mendiko bideen inguruan, ibaiaren inguruan ere, udal baratzak ere sartu ditugu hor. Orduan, zuek irakurri lasai, hau luzegoa dira, beraz irakurri, eta eman azkeneko blokeko bozka. Hau luzegoa da irakurtzen, lasai hartzen izate oso ondo, eta horregatik denboratxo bat behar da. Hasi zeaten, lasai hartu, Gauza asko daude, eta esan dizuet, denak sartuko ditugu hala ere, baina bozkatuenak sartuko dira aurretik. Bozka doaz, lasai hartu, zeina bukaeran gaude. Zortzia. Hor irakurtzen ari naizenez, bozkatuena nolabait izan da parke eta baso sarreretan panel informatzailean jartzea. Bertako espeziak ezagutzeko alde batetik, baina baita ere basoa garbitzeko, garbia mantentzeko gomendioekin. Hori izan da bozkatu duzuen gehiengoa. Eta bestalde, zuhaitz eta basoen biodibertsitatearen ezagutza handitzearen herriko zuhaitzak izendatzea. Ulertzen dut, herriko guztiak ezingo direla izendatu, orduan zonaldeka edo
hor badakizuen lehen aipatu dezu ere bai ondoriotan, nere borda botanikoa daukagu herrian, eta hor bai izendatuta daudela zuhaitzak. Udalbatza horren aurretikan galdetuko dizu, zuen irakasleen bidez jakingo deterantzuna. Ea zein beste leku ikusten dezuen egokia horretarako. Helburua ez da edo ideia ez da zuaitz guztie izena jartzea, zen lehen aipatu dezu ere bai, izenak ikasteare garrantzitsua dela zuentzako. Beraz, izenak ikasten jungo gea eta ezagutzen jungo gea denak bere izena jarrita euki gabe, ezta? Bestalde mendibidetan hainbat puntutan zakarrontzi eta iturriak, hainbat puntu izango dira, ikusten dugu iritsiera daukatena, zen mendian ez ditugu jarriko zakarrontziak, ez da, zen gero jetxin berdia, kamioiak ezin du sartu mendian. Ibaiaren inguruan aixialdegunea, eskatzen dezu ere bai, eta Santa Barbarako urmaela edo lakoaren inguruan, baita ere hor kartela espezie inbaditzaileek sortzen duten arazoaren inguruan, lehen aipatu dugun berdina. Bale, orduan, bueltatzen naiz zuekin, bale? Azkenean ikusten duzue lan asko egin dugula denon artean, ez da, saio honetan, eta ez bakarrikan saio honetan. Eta arrazoi duzu, txatean batzuk esaten duzuen bezala, lortu dugu, bai? Lortu dugu, saioa aurrera eramatea, zuen laguntzari esker, zuen irakasleen laguntzari esker, dudari gabe, hortxe egoteagatik. Nik beraiekin gero izango dut bilera bat, eta hitz egingo dugu, baloratuko dugu, gauza egiteko modu hau, eta hitz egingo dugu, nola hobetu daitezken. Udal foroa daukagu ondoren, ikusiko dugu ere zer erabili eta nola egin, zen konexioa modu honetara izango da, baina ikusiko dugu ere nola burutu. Aldez aurretik zuen irakasleekin bilera bat daukagu, guztia antolatzeko. Eta besterik gabe nik orain bukaeran jarri nahi dizuet bideo labur bat. 2 minututako bideo labur bat ez izutu, zeina amaiketakoan pentsatzen aituko zate, eta jolas garaian ere, bai? Beraz, bideo honekin agurtzen zaituztet, bai? Hurrengo arte eta eskerrik asko denoi.